Erantzunik gabe, erasorik ez. Erantzunik gabe, erasorik ez. Erantzunik gabe, erasorik ez. Erantzunik gabe. 10 egun besterik ez dira pasa eta berriz ere hemen gaude. Pasaden igandean, gure auzoan emakume bat hil zen bere etxeko leihotik ihes egiten ari zenean. Guk ez dugu inolako zalantzarik. Euskal Herrian 2026an indarkeria matxistak eraildako 3. emakumea da. Euskal Herriko emakumeon mundu martxatik eta Sanduzelaiko sare feministatik gure amorrua eta mina adierazi nahi dugu. Eta nola ez, senide eta lagunei gure maitasun eta babes osoa adierazi nahi diegu. Nazkatuta eta amorratuta gaude. 10 egunetan Euskal Herrian 2 erailketa matxista eta beste erailketa saiakera bat izan dira. Izan ere, ondo dakigu indarkeria matxistak ez duela modu berean gurutzatzen gorputz bakoitza. Eta argi dago arrazakeriak indarkeria areagotzen duela. Emakume migratu eta arrazializatuak sistematikoki babesgabe ustera arte. Kasu honetan berriro ere ikusi dugu etxebizitza eskubidea merkatu arrazista eta espekulatiboa elikatzeko nola erabili den. Eta guk argi dugu. Etxe bizitza duinik gabe ez dago bizitza duinik, eta ez dago indarkeriatik ihes egiteko aukerarik. Baina nola da posiblea indarkeria matxista pairatzen duen emakume batek etxe bizitza duin bat bermaturik ez izatea? Somos conscientes de que la violencia machista es un problema estructural, pero también sabemos que no será posible acabar con ella hasta que los hombres rompáis con vuestras redes de fraternidad y complicidad. Sois una de las piezas que sustenta la estructura. Vuestro machismo mata. Vuestra irresponsabilidad mata. Vuestra complicidad mata. Y estamos hartas. Por eso, una vez más, decimos en voz alta, las feministas seguiremos apostando por la autodefensa.